Gordito Bernel beretzean zegoen. Kan sustra lurtarra. Gordito Bernel, txarrak eskapatu dira. Oh, ze txarra. Zeo zer egin beharko dugu. Ba, deituko dugu espizazman handia. Oso ideia hon. Ba, bueno, deituko dut telefonos. Spiderman handia, Spiderman handia. Arazo bat da. Ba, no, eltzen ari naiz. Ume bat eraman dute. Nik konponduko dut. Eskerrik asko, eternamente agradecidos. Non egongo da desagertu den umea? Ai, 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 ai. Txarrek eraman dute ume hori. Txan, txan. Guk daukagu. Arrapatu du. Arrapatu du. Ne jango dut. Banoa erosketa batzuk egitera. A ber, hemen ez dago ezer. Eza eskapatuko. Ni jango zaitu ja eta eza eskapatuko. Ni ateko zaitu hemen dit. Sa! Ah! Hauzi naiz. Ho, ho, ho! Atuko dut soka bat errigit entxarretuko zaitu. Arrapatu dugu Superman. Ai, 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 ai! Zelako trampa egin didaten! Entzalatu eta lego! Zedez lagundu! Superman lagundu behar dugu! Danak reskatera! Salbatuko zaitugu, Superman! Guazen gure barko pirata! Venga, guazen guztiok! Salbatuko dugu, Superman! Hala, topatu dugu txarren etxea! Erasoa! Pim, pum, pam, pum! Pim, pum, pam! Oh, ks, ks, ks. Pa, pum, txa! Uaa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 a